Eta sexuaren komertzializazio horretan, ze paper jokatzen ari dira Dark Fans, Just for Fans edo Only Fans bezalako plataformak? Azkenean, honek egiten dabena da sexu esplotazio mundu hau edatu eta ez apur bat hurbildu gaztegoari, apur bat hein aksesibleagoa jente gazteantzako, lehen prostituzioa, pornografia esan, beste entzako, beste emakumeentzako, ez? Beste mundu bateko atzerritarrak, tratatik etorritakoak, edo lako kontestuetatik. Eta oin indana hau hurbildu gure egunerokotasunera eta hemen deko guia. Badakizue zenbat urterekin hasten diren horrelako plataformetan edukia sortzen? Gutxi gora bera nera bezaroan hasten dira. 13 urte inguru, gazteen artean entzuten da, sartzen az ez dakit OnlyFansen eta jazta, eta badekote soldata. Olako komentariak entzuten dira eta oso erraz eta oso frivolizatua dago, ez? 13 urte? Bai, 13, 14... Baina plataformek saltzen dute helduentzako besterik ez diela? Bai. Orduan? Baina oso gero bertan ez dago benetako kontrolik, edo oso erraza da horri saltatzea. Zer saltzen diete? Plataforma hauetan zer lortuko dutela esaten diete? Dirua. Dirua erraza? Bai, dirua eta ahalduntzeko modu baten bezala bai saltzen ari da hori. Ahalduntzeko modua bezala? Bai, oin ahalduntzen duena da kapital erotikoari atara errenta, horlako mensajeak heltzen jakie. Eta ikusten dugu gazteek kontatzen digute, zelan ez da bier olako leku batera sartzea, olako mezuak heltzeko. Hau da, TikTok, Instagram edo sare sozialetatik gaztei heltzen jaki zelako erraza dan, edo zer grabatzea, zure sexualitatea zabaltzea eta bideo honek publikatzea, ez? Mezu hau sare sozialetatik hasten da. Eta gero ja da bertan egonda, oso erraza da proposta desberdinak heltzea, bai edo zita bat izateko ez dakin horrekin, baina lehenengo ez duzu ezerin behar, ez? Bakarrik zita bat eukin eta faldu gizon batekin. Eta gero hori casting bat, modelo bezala biluzik. Eta gero die danak ateak jutea zabaltzen, ez? Dana da pausu bat, eskailera bat, ez dekona mugarik. Esan daiteke pornoaren industriaren arrobi bihurtu direla plataforma hauek? Beste bide bat dire, bai. Nori zuzenduta daude plataforma hauek? Ze kolektibo bilatzen dute plataforma hauetan edukia sortzea? Gehien bat bilatzen dana da emakume gazteak eta gero eta gazteagoa, horrei dioie zuzenduta, eta bai kolektibo LGTB-ko pertsonak ere. Azkenien bertan kontsumitzaileak beti izango dira gizonak edo gehienezkoak gizonak dira, orduan kontsumitu nahi dutenak, edo gizonezkoak LGTB-ak direnak, edo emakumezko gazteak.